Ongi etorri lagunok, ongi etorri Zarramarrara, umorearen epitemo abstraktura, hemen aiz irratian zuzenean, Oñatitik, Euskal Herrira, zuekin, Iker Plaxaola! Hasi aurretik Josu, bueno, gomendixo bat, lehenengo jan eta gero berba. Gabon, egun hon eta arratzaldeon Euskal Herria, jalonez Euskal Herria, hau Zarramarra podcast da. Bigarrenez, nahiz irratian bigarren astez. Bai, Zarramarra podcast, baitu, nien naiz Txomin Madina. Eta ez da hemen debagoiena, baina egoa dauz, txatxe piruli pasagut, txatxez bat piruli behintzat. Bai! Eta Mikel Lauak behin Gasteizeko El Corte Inglesen berapenetan esanen maura. Bueno, gaurko gaixa da, gai oso presente dauen gai bat, kontu bat. Gure bizitzetan esango neke, Josu, eta Gaztion bizitzan edo gaur egungo Josu ez da gaztia, baina... Ez, egisa da. Bueno, Josu zenbat urtako duzuk? Niko, eta sortzi. Wow. Eta Gaztion bizitzan eta orokorrean gaur egungo bizitza modernoan, ez da? Bai, jakingo duzue zer dan prekaritatea, Josu, zuk zehazki bakitzu zer dan? Ni badaki zer dan prekaritateak bizi nau. Pairatzen du. Nigan bizi da. Ze koloretan dakotzu, ze gorri tonotan dakotzu, kontu korrontia. Ez, ontxe normal dau. Txalo bat Josun kontu korrontia. Mila esker. Mehatxatu egiten dago, ez? Kostata, Prekaritatea da, kontu korrontian dirurik ez eukitia, baina konsumiteko eta izugarrizko viaje eta egiteko aukeria eukitia, baina ezin etxe bat erosi, ez da? Adibidez, ezin bizitza bat aurrera eruan. Baina, aukera dagu konsumiteko eta hola dakula senditeko. Prekaritateari buruz ingo dugu berba eta eskumatik asitia, hortako lagun ezin hobe bat eukiko dugu, hola bartako gure ninja, Potene! Txalo, Potene! Bigarren astez, bai, lehenengo astean probo beben eta repetiu dau. Gaurko postria, Zarramarra podcast. Usto penkau inoela eta horrati dago. Igual penkau ino eta horrati dau. Bueno, dana dala, itzi harrarkauz. Mi esker. Hala, itzi harri. Eta lehen, Josu, zurekin berbain jot, izketaldi goxo bat eukiot, benetan mamitsu bat, oso gertuko bat. Ze, nahiz irte olako da, Gertukoa, ez da? Josu zubia, the boss! Mi esker. Potene, zer dakotuzuk esateko prekaritateari buruz? Buah! Oso zulo sakon, ilun eta abstraktua da. Abstraktua. Bai. Aha. Nik uste, nire jauzia behintzat, Eskerrik asko Potene, itziar, zuzteak utzuzateko? Bello, nik prekarietatean inguruan esan bion gutxikin asko inbiozula, eta hartzen dula gauza txar mouan, baina egisa esan bizitzia emozionantia da, ez? Adibidez, Josuk ez daki bixar jango daueno, ez? Josuk ez daki hau izango dan, biegunetan jango dauen gauza bakarra. Ez dakit, ez? Barra egiten dago akiselako la dala. Nik esan bihar dot... Tioio bat emokua. Nik esan bihar dot... Xambala. Uste nebela goze jokoak pelikula, fikziozko pelikula bat zala, Josu ezagutu arte. Ez, bada, benetako zea bada. Josu, zenbagarren partidan zoia zai pelikulan? A ver, ontxe bigarren temporada da. Bigarren temporadia. A ver... Etxiapa gaiten dabil, saldana ondo doia momentuz. Aha. Baina, urren urtean ikusiko dut, zer egin nire bizitzakin, Ez daki zer egin nire bizitzakin, ez daki zer egin, venga! Animo! Gainera, esan behar dut, kantu hau, titulua bea ja, nik uste dut adierazgarri dela, galdurikan nago. Bai. Josu, galdurikan zagoz... Bizitzan. Bai. Asko da, nire ametsa bada, ametsa eta,
Oye, ba, ingenieruak bastante samurdakoi, ez da? Ba, ez da, ikasten daue, erogi guztai izan karreria, eta egin dauelan leku baten, eta puntu izakabau. Eta jazta, nik hori gurot. Baina ezin Josu. Baina hori engaino bada. Ze zuri galduta eotiak horrek mantekendan dutzu bizitzan hor. Bizi eta, ez? Ingenieruak aspertuta bizi dia. Itzi, nik hor arrazoia emuten dutzuet. Nik aukeran barkatu, nik aventura salea banez, baina naixot portaventura, ez egon biharrian jakin edo ez bixar jango dozun. Plaza, zu bagitzu zertan eroskira fan, gauzak hartu apaletatik, kajara fan, eta nervioso. Pi, zor pantaitan, plut. Gero eta gora huetan, me kauen ezai aiteko, beti da berrogeta marra beti. Ja. Baina pasau, esatzu gauza jare biharri zatia, ez dakotzulako, osea, seixo nabil. Aurreko baten, beste batekin fanintzan, eta, jare ez, baina garbantzuak apurtu beben, kajan, ez txalako aieken, orduan beko, plop! Eta bomba de humo bat gero horrekin ospa iteko, ez da konpriake. Exactamente, gero azken nire etxakun urten eta pagauen biharri zan geben, baina oso nazan. Por cierto, Euskal Herriari mezu bat. Ezin baduzue pagau, hartu beti garbantzo potiak eta bota zeinaka, bale? Zeinaka, fla. Eta orduan ja... Eta gero ospa. Eta gero ospa, korrika. Hori bai, inospa, poltzan dakotzula kompra, bestela absurdua da, fatetxa kompra gila eta kompra bari fatemazetxea esan nahi dut, ez? Gauza honeik, eroskin eta holako lekutan. Bai. Azokan, azokan erosi behar da. Josu, eta ja, kontu etiko, moral eta ideologikotan sartu barik, zuk, hau da, erabaki bihar zen duzu asambladan eroskin donazioa edo ez, 10 zentimo horrek, igual ez dakotzulako kontu korrontian 10 zentimo horrek. Betu, gauza bat esan bio, hau da, hemen publikoki. Sartu barik, debate... Hau beste gai bada, Bai. Hau urranditan da, bai, apurra. Hau urranditan da. Nik gauza bat esan bio. Eta urranditan moa, penak eta... Eta prekario askon moura, uste dut, oin ikusiko duzue, eroskin, beti hor, zela gaizat, zentimo solidarios edo lako mierda hori. Bueno, bajakizue, beti, emuntu esatela berdiari. Dinot. Txalo egin behar dugu, Josu. Nestez, prekarietatean bizidan horrek, prekarietatean bizitia gustoko dau, olako boletuak, olako eroskin berdi emun zentimo solidarizioak eukiteko, eta horrei danetan apuntaien da, eta bizida hori alimite, baina gustau egiteko. Horrek estimula egiteko, katxondo jartizau. Zuri katxondo jartatzu prekarietateak, Josu. Bai. Katxondo oso gauza, oso termino ausartak entzai termino ausarta, ez? Baina, uste dut, bai mantentzen hau alerta. Baina alerta egotiaz, baleoia bekantza guiten da. Ez dakitzu, apur bat gura du deskantza hau, lasai bizi, oera lasai fan, urberua euki. Bota kurrikuluma katxiporretan, Josu. Bota kurrikuluma katxiporretan. Adibidez, Espainiako borboi familiako Juankar. Jon Charlie, bai. Horrek prekaritaten bizidia. Bai, duda barik. Deserreratu behar izan dau, impostuak eta gutxi pagaiteko, azkenian limitian bizida. Eta, ostia, hobeto urtetexakon joatia Sabia Arabia dat, eta... Bai. Eta bai, nahi kriston penia mutut nost, eta eske, bai. Zego horra dan, euran bizitzia. Potoinekeria. Eske barkatu baina, noian esatea, ni jarriko nekela olako zea solidario bat eroskenik indan moura, Juan Carlos endako, baina eske iken da zerga dako. Juan Carreri. Zeineri? Juan Car. Nire laguna da. Jon Charlieri. Potene, prekaritateari aurreiteko zer ingo zeinken galdetu gure dutut, baina aurretik gaurko saioko gonbidatua aurkeztia. Ze konektatuta gauden. Oi! Timbria jo dabie! Bueno, gure artea etorteko Xanti Turbe Antero. Tatatatxan eran ezagunagoa da, mentalista da, Logroñon jaixo zan, baina segaman bizi da egun. Edo ez, beha kontoko dozku, aurrera Xanti Antero. Txan magoa! Epa!
bueno, bidea luze egiten ari zaigu. Apa! Bueno, barkatu baina, momentu baten enek izan zela erreakzionau ze astuta neukan, hemen titiritero edo farandulako zea inguratuta nahuela, urte askotarako. Santito, ongi etorri zarramarrara. Ez dakit mundako informazioa egisa dan, edo gizurra dan, edo... Konspirazioa da. Konspirazioa dago? Goitikan bera. Goitik bera. Bai, jaiotzen geran momentutikan ja konspirazioa osatuta. Osea que, bale, ordan ez dira Logroñon jaixo, zegaman etzela bizi egun. Baina Logroño nire lagun maite bat Logroñon bizi da eta Logroño maite dut. Orduan, dana gizurra, baina ez da guztiz gizurra. Ez, beti iristen nola bai. Beti Logroño beti egin za. Bota potolena eta nik erlazionatuko. Eta beti erlazionatuko dituzu. Txan, mezu bat Logroñoko lagunari? Mezu bat, Logroñoko, entzuten da bien Logroñoko lagunari mezu. Bai, bueno, hoi, sordizu dena Logroñoko zidua. Vale, perfecto, osa hori zan, bai. Gure gaurko gaixa, prekaritatea, baina horrekin hasi aurretik, Xanti, txan dituko dut ez badutzu importa. Bai, hori importantia. Nahiko prekario. Pasta honenak ja akabo dia, Pasta honenak ja akabo dia. Zela gurosu deiketia, ez? Hori da. Hori niretako importantia. Bueno, oin Xanti. Vale, perfecto. Xanti, txan maderikatua edo zeko. Vale, perfecto. Bueno, Xanti. Bueno, Xanti, berez, zuetzara akordoko, baina, bigarren aldixa da, elkarre ikusten garena. Ze behin, oinate etorz fanzinean funtzionatu dira, txurruak erosten zebitzela barraketan, saludo inostasun. Hori bakarrik. Bai, Dinot. Bai. Ni txurruak erosten? Bai. Eta izan, hau ez egin olako keinua, eta zenen, joe, ze ondo. Eta, bueno, postu inostasun. Txurruak zian? Txurruak zian, bai. Txan magoa saluda inoz. Txan magoa saluda inoz. Ondo. Prekaritetik dago gizonez, zer iritzi dakutzu, eta zatik zauzalde. Apostuak irekide daude. Apostuak irekide daude. Bueno, hasi bargea genesiatik. Oso filosofiko gaurko zaio. Bai, claro. Segunda eta ze aluatik ateatzen zen, hobeto esan da. Segun ze familian aberatsa edo prekarioan jaiotzen baldin bazara, hilko zera edo aberatsa jaiotzez baldin bazara, edo prekarioa zure bizi puta osoa. Osea, que zure ustez orduan hori ascensore hori edo gurutz fateko hori ez dau. Ez. Edo dau pisu iguala, edo sotora. Semia-futbolistia izaten baina. Amerikanoen ametsa. Ametsa, aha. Edo nork ailegatu nananai. Nananai. Zestuen dezute hauek Inditex eta hori dena zerotik hasi diela, ez, hori esplotatzaile, zutxua, bere urasoak eta beraien aitonak eta birraitonak. Osea, hori orduan... Hori Taiwanen... Hombre, a ver... Xantik esana eskerrak zuri jauna. Ardo pixkat, ardo naparra. Igual prekaritatea hau da, pastak kafeakin hartu biharria. Urakin hartzeia. Barkatu jauna, olako saken legioitagatik, profa, fifofa. Itziar, prekaritatea dugu gizonez, zuk, Xantik esan dagoen moduan, familia aberatz baten jaixo bihar zabela azken finean, aberatzileko eta familia prekarixo baten jaixoten bazara, olaiko zarela. Nondik hasiko zinean zu, imaginau, demagun, bixar, dakutzu aukeria, esatetzuna, bitu. Hau ere batean montegin baduzu, bixar prekaritatea akabo egingo da. Baina, imperio bat egoki ereki behar duzu. Zela hasiko zinean? Kamisetak sortzi urteko umiari inarazten edo nundik? Nundik hasi imperio bat iken? Ezaginik, bai. Bueno, aizue. Imperio itzaia zeak abotatzeu, Nik hemen. Imperialista. Nik hemen kutsu filosofikoat ikusi dut, edo noto dut, eta hortik jarriko dut. Bai, gurosu hortik eltzia, Hortik helduko xat, bai. Ezaginik kruasanak iten hasiko nintzen. Kruasanak iten, uste duzu? Bai. Eta nik ez nuke imperio aroa deituko nioke. The croissant aroa. Le croissant, le Champs-Élysées, la Torre Eiffel, baldakitute kurrasana zen nahi duzan? Zer nahi duzatea kurrasanak? A ber? Da, arabiaren, musulmanen
ilargia. Benetan? Bai, eta historia oso bitxia da. A ver. Austria otomano ejerzitoa asediatuta zeukan, Austriako hiria, ez da lehendabiziko aldiz, baina izan luzeena. Eta jazkenian ez egiten nola arresiak nola gainditu, eta ogritu zaion, oso austriakoa da, benetan, bai. Bueno, kasua da, azkenian, mina bat inzuten, zulo bat, satorra bezala, arresiaren azpitikan, ordu txikietan. Iria lo zeonian. Austria. Bai. Eta nortzeon lanian, goizeko 3:00 Prekarioak. Ez don kruasan. Prekarioak. Kruasan jauna. Ogiak egiten zutenak. Eta orduan beraiek entzun zuten, tapa, nola egiten eizean zuloa, eta zein zuten, askotan ez, olioa, beraiek erabiltzen zuten olioa, zuloa egin, bilatu dutunela, eta hortikan olio piloa bota, eta orduan ja otomanoak Europatikan atein zuten, eta ez zian bueltatu, batera, orain arte, ez? Bueno, batxalo bat. Flipaien abil. Bai, eta txalotzeko. Gaurko gaia, agur otomanoak, agur. Kruasanak orduan hor dira, toz. Ilar gisa? Da, oroigarri gisa, egun hoi konmemeratzeko, egin zuten, ez diadarrak, ez da, ilargi erdia, ilargi mora hitz zaiona. Eta nik uste nuela karramarruak ziala, Bai, nire bai, egisa. Hoi itzein zure auzoko kindegiekin. Josu, historia. Prekaetate dagokizonez, hemen daku, Euskal Herri mailan, nik uste famosoena izan den magua. Ez, magua. Abrakadabran aurretik artxila mortxila sartu ebena, gizarte ondan, esan nahi dut. Bai, nik juterakoan zerbait gelituko da. Hombre, bai, hitz magikoak eta deuda batzuk, Xanti, ez que txan urtean xabeti. Xanti txana, ez bezala. Xanti juko dut. Karo, zu beste garai bateko zehazara eta Josu zu... nola bezala, itxoi xondo bat. Kau, jarseia bai. Bale, pentsatzen egia kruasanak erostea goiala. Oain izango dugu, detuatu. Zer? Noian esatera, zu kultura arluan beste epoka bateko zara, hau da. Kulturismo uste. Kultura, bale. Hori. Kultura arluan beste garai bateko zara. Hau da, prekarietatea, nik ez da dezautari, ez dago dezautari, baina gaur egungo moduko prekarietatea, ez da bizi izan zeben, Josu, zuk galdeketa gura esatu zeo zer magotik magora ia zer aldatu dan, edo zinbateraino aldatu dan zer? A ber, oso gai serioa da. Gai serioa da. Bai, baina magonek eserezetik txampon bat ataten daue, así que honek aberatzak izango dira. Xanti, galdera bat. A ber, zu joaten zarenean alako saioak egitera eta ze ondiok egiten duzu. Gaur goizean. Euskadiko Orkesta Sinfonikarekin. Begira. Eta Josu ginen dago oinatiko txistulari eta tamboli duekin. Bakoitzak aldauena. Hola, zizan txan. Beste eskala bat, ez da? Bakoitzak aldauena. Zuri, ja, ordaindu ja beti ordaintzen duzute ez bairi gabe, ez da? Nola ez bairi gabe, ez. Ni zama bat daukat, zama bat. Bai, eta hortan ados nago Evaristorekin. Evaristo gauza berbera esatezun. Beti proiektu dianean, dirurik ez da honean, beti laukatu berdinari deitzen digute. Bai. Beti. Saio bat nahi egin dirua lortzeko ez dakit zer, bale, jongo naiz, doain. Evaristore bai, esan zuen, doain jongo naiz, edo nora. Baina, gero urtea pasatzea eta Kristo arrakasta hartu du. Ekitaldi horiek, inork ez dago batzen zuten. Eta talde da bizikaldi juten zea doain, klaro, zure poltsikotik jarrita, ez? Hoi asko gertatu zai. Eta, nire izakeran gatik, nik bai ez naiz materialista bat ere. Nire gatika, beste gizarte mota oso ezberdinan biziko nitzake. Ni ere bai, Hor, pena bada, baina dirua behar da jateko, ez da? Hor gurutzatzen da roiua, ez? Trampa bat dala, ostia. A ber, bota. Redio! Zure momentua da. Moskeuta no!
bota. Bai, zeren eta zirko batean sartu gea, konsumismo zirko batean, eta hoi gu prekarizatua gea, no? Zer, nik ebai hor sartuta nago, ni oain asalariatu bat, naiz, Bai? Bai, eta oain dala 3 hilabete soldaduren gintzan urte terdi hon izan. Soldadore, bai. Nere ia 60 urtekin. Horrela zaintzen ditu Euskal Herriak bere artistak, Barkatu esatia, baina uzot oso adierazgarrixa dala, Kulturetak eta kulturistak. Uzot oso adierazgarrixa dala, esan duzu nau. Bai, beti borrokatu. Eta humorezko programa dalako bestela. Ez. Baina, bai, eske junitza lanbidera, xosi gabe noski, eta lanbidekoek erregia eskatzeko, laguntza, ez de beine zer eskatu, beine. Kotizatu bai, urtero, baina eskatu ez errez, ados. Joten izara, pandemien erdin, eta bihotzeko hartu eta gero, nik urtarrian bihotzeko hartu nuen, 2008ko urtarrian, 22an, bai. Eta erregia eskatu nuen, magia utzi nuen, aparkatu nuen, ez zeon saltzerik, ez zeon movimendurik, ez zeon ezer, eta laka batean baietza jasotzen dut, amaika papere bain da gero. Eta laka batean totala ikusten dut, eta dagokizu, 52 euro, akotxa, 70 sentimoarekin. Apa lanbide! Benetan? Apa! Bizitza osoa kotizatzen, eta 52 euro. Ez nik etxian, ez nun sinisten, haizu, bilera bat eskatzen dut, bai, aste bete barru, etorri, eta itzengo dugu, eta junitzen, bitu hemen akas bat egon da. Argi dago akas bat egon dala, zeratik. Zero bat falta da hemen. Eta zero falta da, bi zero. Ni kotizatu dudanarekin, kontxako barandilla horrezko izan barko litzake. Hostia, ez, nahi esan, zeratean nik borondatez ez dut behin kotizatu. Orduan kentzen ziaten ejekutiboki eta gainea plus batekin. Osea, gian bi aldiz horretzen du, nire buru txarangatik eta kagazengatik. Eta zer esateren nintzen? Eta hori, eta lanbidera joan zinela, eta bai. Eta esan ziaten, bertako emakumea ja esagutzen ziaten, eta nik esan, nola da hau? Bai, eske zure amaren etxean bizitzara. Esan nion, ez. Nik nire etxea utzi dut, nire amari zaintzeko. Kriston Alzheimer aurrera uta dauka, gaur, esan dizuet, biegun loen gabe nahola. Amatxo bakarri faltatzea gitarra elektrikoa. Osea, esnatzen da gauero, dozena bat aldiz. Bai. Eta Txan, galdaren godotzut, mago edo artista moduan. Eta zuek aparte badakitzue, Itziar eta Josuzuek, paiasuak. Paiasuak zaizuek edo? Bai, gu paiasuak nahi kenduzue. Hori esabilen, ze paiaso? Pailazo. Potxon, lotxon edo abeitu. Eta potenetanik instrumentua joaten du, konkretu barrabiak ekoetan du. Barkatu. Nola jenda, azken batean, ja publikuan aurrian, norbera dakonakin edo, publikuari ahaztu arazteko edo, dakon arazotaz edo. Nahi, galdetzen. Zuri bat, zuri, Txan. Ez hori esatete, lagunak. Hori zakriston lanketia? Ongitorriak nire mundu magikora, arazoak oain kanpoan utzi. Eta lasai, ateratzekoan horrengo dia zuek itxoitin. Irteeran, ez? Irteeran. Baina nire kasuan, badakit momentu batean, abstrakzioa eta arazoak eta batez ere umeekin, ez gaur. Baina ordu bete da, libre dauzela hortik, ez da? Libre eta beste da, nola da, fisikoki bestera batea zaude. Osea, zerdean, klaro, zure gorputza, gure burua oso kuadrikulatuta da. Bai, hori da. Claro, nik hartzen dut galleta. Adibidez, galleta o galleton, botatzen dut, adios, ja, desagertu da. Ai, Dios. Ez, emendo, lasai. Uzten dut urrengo konbidatu. Hau da prekaritatea. Bai, hau erakusten basa urrengoari ez da. Eta etak izergatik nahi dut hori. Jaburua, ostras, aria jute zaita askotan. Eta Txan, urte baten zenbat funtzino ikera aiausara? Gutxi gora bera. Badakitu zifran bat edo? 130, egon, baina hau puntualizatu behar da. A ber, puntualizatu behar. Bale. Ni lehen komunista nintzen. Ados, orduan sozialismotikan komunismora pasan nintzen. Ia una bomber izan nintzen, baina kasi. Oso erotuta ginen. Amigo. Hori ze urte ingurutan edo? Aspaldi. Aspaldi. Hori indela X denbora.
17 urtekin ikusi nuen, 15 urtekin. Iñaki Barandiaran tirokan eraldamenean erori izan, aldapetako aldapan, hor. Eta, klaro, ni jaio nintzen 73an. Kristona nuklearra amenaza, mehatxua, nuklearra. Hainbat gai edo, gai. Euskal Herrian gerra irekia, eta basatia. Ni nire gurasoak ikusitu, nire tabernan denak metraieta, dela pareta kontra. Hoi mamitu txikitatik. Zu Donostiarra za. Bai. Baina, jo, eski oso serio jarriko naiz. Ja. Bueno, ez. Bukatu hau, eta gero jarriko dugu kantu bat, venga. Magia pikima jarriko. Bukatu hau. Akabo. A ber, baina egin berriro galdera, zer naria zuzait. Ez que galdera zan urtiaz bat funtzio ikera jo zaren. Nire kamara zein ez Zenbat funtzio, Xanti. Funtzio, bale, puntualizatu bartzan. Hori da. Zenbat kausat galduta, deitu didate, eta ondoren ez diate berriro kontratatu. Asko, baina beti lehendabizikoa da doainik. Lehenengo beti doainik. Hoi da, nik kalkulatu dut urtero egiten nula 130 saioak doain. 30? Doain, nire poltsikotik ordaintzen nion nire teknikari. Osea, baina nik kausa sinisten nun, eta esaten dut, venga, hor Nafarrerian zer dago, asamblea gazte txartu dutela, venga, areagoaz. Azkena izuna jaso nuta, guzti, bueno. Bai. Azkeneko desalojoa, eta Bilboko famatu hau bai horre hon izan. Kukutza, Kukutza, bai, joder. Egurra gaso genuen, bai, baina magia genuen. Azkenet izan itzela azken artista. Barkatu txan, baina hori da marabila bat. Osa, kukutxa, bota horretiko azkenengo artista edo txan magoa. Hori oso poetikoa. Txalo handi bat. Kontu, gero barrikadera. Borroka oso politxata, gero ondoren egin zan manifa, oso unkigarria, eta baita ere hor ni sumatzen nun aro baten ja... Akaberia duzala edo. Bai, gaztetxea ziago hau izan paradisu bat. Ja. Sortzeko paradisu bat. Abagune propio bat edo... Jendia aska sentitzeko. Hemen genukagun zapatari. Hemen txezon zapatari. Lehendabiziko etxe okupatuta. Oso famatua. Oso punkia, eitezian eta oso hippia, dena nastuta. Eitezian 11 gauza, polizia egotezian bi astero, astean bitan egoten zan hor, baina dena jende jatorra zan denak. Eta hoi botatzen arte, hoi zane bai kriston etxokupa magikoa, 11 gauzak eitezian. Eta nik gora ipatu nahi dez, hemen txezean. Hemen dikan ikusiko genuke kriston bila, baina gero inzuten autopistaren jetxiera, eta justo hor bukatu zen. Gora ipatuta geratzen da. Potene, zuk bixar bertan aukeratuko bazeben, zea artistiko bat edo zein aukeratuko zeben? Errege izatea. Ze hortako artista bat izan. Hombre, duda barik. Itziar, zuk? Nik? Bixar, aukeratuko? Bai, zein aukeratuko zen? Paiasua. Paiasu izatea. Berriz aukeratuko nahi. Ni beti aukeratuko nahi paiasua. Eta esan tizu betian eguki, bueno, Josu zuk zein. Ni payaso mago musika, nik dana por bat. Ez que pasei dana da zuretu zut galdetu ze, evidentia da, ze, bueno, beadako, bai, beada dana. Dana ez. Dana eta ezebez. Hoi beho laok. Nik ez daka dudarik, Zuk zein, mago. Marrazoa. Errega jateko. Los borbones a los tiburones. Los borbones a los tiburones. Los bombones. Dena, handute, txokolatia bat bakarrik elitzen da. Bota ez. Prekarietatea. Beitu ez, ekarri geografikoki, hau da. Hau da prekarietatea. Hau da prekarietatea, baina... Bueno, akabo da saio orduan. Baina hau Sahelen edo Kongo de hola, asaltzen mani miozu hau da. Bueno, hau da manjara. Urrea. Bai. Ni beti berdin esaten dut, jode, nor bideratu gaitu denak bizi miserable hau, eta nire ikuspegitika miserablea da, zek ohartzen naiz, dinamika hortan jarrita. Claro, makinatxoak, konsumitzeko makinatxoak, eta gure bizitza konsumitze horretan konsumitzen nahi da. Eta pentsatzen dugu furgoneta bat daukagulako, eta ez da bukara, mendirakuten galako libre gara. Ki ba? Uste dugu konsumiteko eskubidea eukita libre garela. Ez, eta gehiago indikan guk gea biktimak eta borreroak ere bai. Aldi berian. Borreroak, nik hau eskutan izateko,
Telefono mugikorra. Kongon, ume 8-9 urteko umeak, satorrak bezala, zabiltzate koltan dia lur arraroak beharrezkoa direla telefonagoak egiteko, beste lur batzuen artean. Ordu, jendia aldatzen dunean telefono zain hain erresta, modelo berri atera dala, gogoratu, umeak hiltzen nahi dira piloka, eta bueno, eta gerra daude, mina horiek. Hortarako, justen hori, hortarako. Hoi, serio jarri naiz, jarri gara, serio. Nik proposamen badakot. Josu, bota proposamen bat. Xanti. Xanti. Zuk artista bezala, zer eskatuko zenioke Eusko Jaurlaritzari? Ja. Joder, osagertzia. Joder. Barkatu baina, hortako mago bat. Se nos va de presupuesto. Txontxo, hemen ingeke mirakulu bat Eusko Jaurlaritza desagertzeko? Total, iken dagoen handako? Beitu. Ez? Bai, antolatu hau. Barkatu, gaurko itzen maguak zuek zai. Ingu, artxila-mortxila bat... Artxila-mortxila, txan favorez. Pentsau, bega, zuk aurreitza eta guk danok artxila-mortxila. Eta ja. Venga. A ver, desarketan da. Eta no batea, artxila-mortxila. Maitasuna mundua gobernatu dezala. Bestik ez. Artxila-mortxila! Tuta pompa. Aupa, zapia taleturia. Aupa. Asko guztaisa kantu hau, Neri bai, Neri bai. Ni galdera bakot. Bai, bota, izia. Artxila-mortxila edo murtxila. Motxila mendia juteko. Hombre, batek murtxila da. Eta jatorria galtzen da denboran, baina nahi pasatzeana. Eta, bueno, katxondena da beak ez dala gogatzen, baina Jose Mari Carrere, ipui kontalaria. Hemen dikan ekarriko ez dakit, baina... Jose Mari Carrere. Ingenun lehendabiziko horietako abioren handiko trenen aurkako lehendabiziko akampa da anoetan. Xanti, tope ibili zara zu, Tardio tiempo. Baina neko estropea guta bukatuet, Bai, gero, hemen brometan gaudelako, baina, bueno. Libru bat egingo eta gia, zer-dako, baina, denak. Barkatu zatia, baina nik biografi hori irakurriko nemen. Bai. Duda barik. Bueno, anoetan, eta nik saioa enun, tak, orbelardia, jende guztia, den da kampaina jarrita, eta dena kriston giro politxa, eta ondoren Jose Mari Carrera. Baina ni saioa bukatzerakoan, nik ez ditun hitz magikoak erabiltzen. Zergatik, bueno, magia pata de cabra, eta gero ikimiri klik-klik, beste bati entzun nion, eta ez. Eta alako batean Jose Mari burbildu zidan, eta apitu, nik behin iparraldean neola, agure bat burbildu zaidan, eta esan zidan, bere agurea, osea, birramona, birraitona, gogoratzen zula, akelarretan, abestezien esaldi magiko batzuk. Bueno. Bai, one. Eta bea bakarrik gogoratzen zen bukarataz. Artxila, murtxila. Pentsa egizat, ederra. Alako batian mundua irikizitzaidan, esan daneria, eta urrengo galdera izan zen. Akelarrea, sorginak. Eta zergatikan sorginak eramate zuten erratzak hankatartia. Ez dakizute? A ver. Egan iteko. Ez zian erratzak. Ez. Zian makillak, eta makillak zuten amanita muskaria, oso ondo sukaldatuta, eta makilla erabat bustita horrekin. Orduan, vaginan artean sartzen zuten, eta aluzinogioekin eta dena, klaro, zan... Ondo pasaiten eben. Flipate, gozatu... Orduan bai ingo benegan, orduan bai egan. Gazteen, oain gaztea diskoteketan biltzen dian bezala, lehen akelarretan biltzen zian, eta akelarreak ez zian beste gauza, bakarrik transgresio modu bat, eta ipurtzulaino jartzen ziana. Ipurtzulaino, eta gero pixkat erromantizismo hori hartu zu eta esan zuten, bueno, makillo ezin da horrela orkestu, beraz, erratza jarriko jo. Esan zuten, claro que volaban, pero del flipe que yo. Hombre, hoy día eso baina, hoy da historia. Ederra. Gora eta bera, lehen, gu baino askeagoa ziren, hombre, gu baino askeagoa ziren. Xalala, riki. Xalala, riki bizizia. Buruan muga gutxu. Hori da. Ez koin jendo zu rabe bat, hori mendixean rabe bat egiten dozu, eta ja polizia danak zurian adia,
goaz eta ja desmontatzea. Hor ja belarra erretiro. Ni goatzen eizi gandero larun batero baita ere Hernaniko Tilosen plazan, beti jotzezun egan edo aurko edo bestia, eta beti jotzezuten 2 ordu rock and rolla eta kale girata etekitizata, eta ordu bete alo agarrau. Eta karo, 12-13 urtekin zan lehendabiziko aldiz, nire kasuan, emakume baten gorputza ikutzen nula. Eta izan oso polita. Eta gainera, ligatzen bazen nun, trenbideko eskaleretan, lehendabiziko harrin batekuak eta... Hori liturgia bat zen orduan, ez da? Bai, baina zan, emakume baten, eta bere kasuan bai gizon baten, gorputza sentitzea, gaur niri semeari esate diot, zuek ez dakit nola letxiz ligatzen dezute, benetan, zerdian. Tinder... Tinder ez, porno superduro. Arrapoitzatzu da? Baina zeu, ez da rapatu behar, edonor saltzen da. Edonor, eta horretik esaten dut, ze gizartea, esan barun egiten egia baina, ez, ze gizartea egiten digu horrelako teknologia. Eta elikatzen gauzen, gu horra rapota gauzen milatean. Txan, galdetu minutzun, lehen galdetu dira urtean zenbat funtzio diken zeben, baina hori kontutan hartuta... Azkenean kobratuta ondo 140. Ja, baina hor, baina kontutan hartuta telebista saioak, barregusa altzapurra diriketarrietan, baina? Nik telebista ez dut hain diru gutxi eta bezik baina. Ez, Ez, Dia de la Virgen del Puño... Ez telebista kaso honetan, baizik eta... enpresa bat, produktua, telebizioan eta nik ez zian ematen hoi. Aguantatu nituen 6 urte eta zanun agur benur. Bueno, 8 urte hon izan, baina 2 urte programa batean, eta gero ja paiasoekin, eta ja magia asko zian, egun ez zuten magia handiagoa, baina soldata oso txikia zen. Eta zan, bale, honeaino, eta... Zuk entzun behar izan dozu noiz baiten oso garestixa zarela, eta ez toia zela hori ordaiketa. Bini, ez entzun dut, ez naizela garestia, al revés, estoy de oferta. Bai? ¿Estás de oferta? No. Gertatzen dana da, tematek esate, ez du txan, honean, zein da zure katxeta, guazen gatzea, 500 euro. Jo, 350 arte. Lasai, arean ijoa. Herri txikia baldin bada, eta nina jogo dut area jun, 100 piko euro irabazi, ze hori da irabazten duten azkenian, ze gasolinakin, konsumilakin, eta denak, eta... Teknikua, bestia. Ez, eta gero kotxea iarrankatzen dit, eta, bueno, 11 gauzak, bai, kotxea 18 urte ditu. Hoi, ja, azteko, ja bakarrik, bueno, ni normalen bizikletan ibiltzen naiz. Euskal Herriari mezu bat? Hor daukat. Euskal Herriari mezu bat, batek kotxe bat baldin badauka libre. Libre? Bai. Egoera honian, mesedez? Bueno, ez, hain bilatzen nahi naiz etxe bat, mendian, galduta. Bai. Bale. Etxean galduta, bakarrik baratza txiki bat, eta gero bakelrenak galduko, eta errekatxo txiki batekin. Eta berdin zait, txabola bat izatia, ez dakat diru asko, baina erosteko inundik inora, ze bi egun barru, pikutarago naiz. Baina bai alokatzeko, balio du, hortako. Oso politia izan, nola entrena bengo zein bizilagunak. Baina, ez hor, galduta, zeharo galduta. Oida, itxean, hau da, ni begurot, baina, karo, ez beron duen, zeia etzan bera betxa beteko. Ze beha bakarri gura. Karo. Egisa. Eta bi artista bizitzen. Hori ezin da. Bueno, ota izata txigida, ez da. Ai, ze pasó da hor? Ai, amaiera deika. A ver, amaiera. Aurrera joan behar gara. Bueno, kontua da, ja, kagarro momenta, Luzi ez momente edo... Bai. Claro, ja, añazka. Bai. Añazka. Bai. Bueno, konta biuna da, oin gure ikusentzuliak jakingo dau, aurreko astiatik eta nola jarraitzea sutzuak dian. Nola sutzuak? Sutzuak, bai, sutzuak, nik sutzuak izan dut. Jarraitzea sutzuak, dira, Euskadi auzoa. Kontua da, eurek oso ondak isei, guk saio bakoitzan akaberan, saioan ziar egondan, kagarro eta Luzies moment bana aukeraketan ditugula. Hau da, guetako, aipagarri izan dan, takitxolako gauza kutre edo... Bueno, negatiboki ikusten dagoen zehose eta positiboki ikusten dagoen zehose. Balorazio on eta txar bat. Baina ez dut hartu pixka gorren hauk, Bueno, a ver. Eta nik ez dut oso ondiken berba. Venga, guaxe, txalo! Hey! 2007 Apa, Lupe!
Aupa, Ruper. Bueno, programan, gure ustez, berriz esaldu bat. Dauz bi kontzeptu, bai, kagarro moment eta luziez moment. Kagarro moment, aukeratu biu bakoitzak, eta kagarro moment, zer da, guretako, txarren apentzotxako momentua, bai, hola, kutrien edo ziztriena. Adibide bat. Adibide bat, Venga, ziko gara. Poteneren jarioa. Ulertu da adibidea? Bai, boteren jarioa. Ez poteneren. Potenen jarioa. Bueno, a ver, nik neria dakot. Gu fangora kagarro eta luziez monta botaten, eta zuk jarraitu rolloa. Vale. Eta kontatuko zera zezentzu dago. Zondo. Hori da. Josu bota. Zei hasiko gara? Kagarro momentekin. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Ez arbitru hemen puntuak hartzen dugu. Nere kagarro moment hau da. Xantik, hartu dauenean, zaio erdizan pasta bat, Guzti dauenean. jan dauenean, erdixa bez, eta bueltau dauenean, horra, eta... Urrengo jateko. Ni komunismotik dator, Aizu, dena netzako ez da izango. Pentsatzen dek gehiago, etorriko jala. Ontxo, hemen beste bi gehiago. Urrengo astian ziko. Josundako kagarro momenta, esangu Xantin gaieta komunista, esangu edo. Ez. Oain. Bertxo galdua naiz. Bueno, hori da neria, zuetako kagarro moment, ze kagarro moment? Nere kagarro moment. Arratxalde hontako kagarro moment. Bai, arratsalde hontako. Batera primeran egon da. Agian pixkanatxoak urruti daudela. Ez zaizki gustatzen, eskerrik asko. Baina esan detaien gatik, ez horretako, bai, horretika. Kagarro moment, jo, esketena, itxoine, gauzatxo bat bakarri. Olano? Izaleke Olano, Hau ez da Olano. Hori da espetxek. Espetxek gure espetxek. Gure patroia handia, Jesusen kompainia. Hau da Casa Tarradia zen espetek, oso ondo. Bueno, hor da kagarro moment, Xanti. Kagarro? Jo, benetan, bueno, kagarro. Argazkixea igual ez da la kalidad de honekua. Ez, inondik inora, Vale. Oso, Xanti, mila esker. Bai. A ber, ni bakarri baldintza bat jarri nintzun. Venga. Urdaiazpiko. Urdaiazpiko. Eta Errioxa ardo. Vale. On bat. Bai, eintzate los lojitos eta betxu. Napolitana eta gainau edia de kuetara. Vale. Hone, Xantinako kagarro moment, Kateriña. Zizkamiz. Hoi da, urrengoan bazait. Kateriña. Mala zirko produktuak edo. Mala, Itzia, zuetako kagarro momenta. Niretako kagarro moment izan da Xantin sarreria, ze, klaro, egon gara hemen ordu erdi, kantua topaitzen, ze kantukin agertu izan tal, eta derrepente isa hemen, Xanti barigatu gara. Orduan, niretako kagarro moment. Xantin sarreria. Hoien saia guta zegoen, nere buruan, klaro, hautsi dan fora, bota behar nu. Hautsi dan fora. Aita santua, hortze. Hautsi dan fora, hori da. Dena prestatu, eta esan dut, ez da hautsi dan fora. Ez da hautsi dan fora. Ez da zarrapatu, klaro, ez da humore fina da. Humore fina. Batzu bi egun barru, parrezka aztendia. Zeona! Potene, zu beste kagarro momenta? Zu izan zara, klasean. Berba in, baina azkenian puskarra bota. Bueno, hau da... Bueno, hemen jadeko kagarro moment. Bagoitza bere guztuako, Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Kagarro momenta, nik hemen desenpata hoin biako dut, orduan ere ze emango biako dut. Gaieta, Kateriña, Sarrea Xandina, edo ni, Zuzeu. Ni neu. Venga. Agua ere eta puskarra bota. Likua beha dos dau. Ez da okorun, Ez da okorun, Hau pasegin da, Xandi, edo zineri berbaien jaetia. Konfundien dela gauzak demokratizaikia, tontuari be hitza emutiak. Hori behito. Itzuli zu, taka, direta. Baina potenek badakinik asko maio dut. Eta baina aldean zizinku potene. Sartu diozu. Luzides momenta. Luzides moment. Zorionak. Ez da bolixo nibe izatia. Ez. Luzidesa izan da, hori, ratzan asunto hori dana nundik datorren
Oso ona. Jakin du, azkenean beti gauz zehose ikasteko prest, eta beti zehose ikasten du. Bai, hau, inklusiboa gara, oso... Eta, hori, horrengo saioan beste gauza batzuk. Eta kuadrillan posi gatzak, ez? Eta gainera kultura pixatin deu, eta subentzio bat beste... Bingen supiria, venga. Soltau ya bengoz. Itziar, zure ustez, Lucy ez momenta? Lucy ez momenta izan da, danok batera artxila-murtxila esan dunean, zeberrez, akorda unaiz nire gaztetako hor, izke nire idolua zinan. Santi, osea, gero torrezan Harry Potter, eta ja, se jodio, baina, bueno, akordenez negelako garagin da hor, artxila-murtxila, eta asko guztau esan momentu hori berriz akelarre bat sortu du hemen, eta asko guztau. Asko urbiltzen zaizkit zorainakoak esatia, jo, txikitatik nire trauma zinan. Eta nik esatia, nik oaindik mok txiritonen mok entzute da, nian, otxatzen ez. Gau erdi, izerri ontzegin esatia, eta dutxan sartu behar nahi. Zure Lucy ez momentu, Xanti? Nire, a ber, gauzari politxena? Bai. Jode, kuadrilla esagutzea. Xanti, benetan, ezkerrik. Ez, gauzatxo bat. Nik uste nun izango zela gauza oso kutrea. Eta atetik ansatu esan dut, radio, hemen presupuestazio! Ez da, oso zai, montaje oso profesionala, oso... Eta gero ematen dizute ritmoa, ez? Ezkerrik asko. Nine, hiperatiboa naiz, me vamos, fenomenal. Fenomenal, ez? Fete. Eta Josu, zure... Eta nire Lucy ez momenta ados nau, artxila-murtxila nundi datorren. Bai. Bueno. Eta erratzana, bueno, hori da, Hor gauza. Osea, momentu hori gustau xat, Nik, argita garbila irabazle badau, artxila-mortxila momentu edo, baina nik niri esango dut, inosunean magia trukua edo gaieta desagartu bat zunean, berriz be, a ber, nik mentalki ez dagoeto gaita bat urte, baina berriz be nire aurtzarora fanaiz eta tontutu da gaitu naiz. Lortu duzu berriz be, nik agetia gola, altzaporru nik usten da, eze pasau da. Baina hoi aukaz akats handi bat da. Esaten dugunean, bai, aurtzarora itzuli naiz, keba, magia logika apurtzen du. Umeak prelogikoa dira. Osea, klaro, 6 urtetik kanbera prelogikoa dira. 6 urterekin azten dira logika lantzen. Orduan, klaro, magia betidanik izan da jendelduaren zat. Betidanik. Baina magiataz bizitzeko, familia guztientzako magia. Barezu bestela. Bestela artea edo ez da. Euskalduna nik artea zazetet egiten. Orduan euskara soilik egiten, eta oso zaila da lana lortzea horrela. Ba, hoxe, Lucy ez moment, artxila-mortxila. Lucy ez moment. Zorionak, txo. Arri! Aupa Maurizia! Eta gaurko gure saioa agagoteko, bertso sakabako dugu. Santi, hau da, ariketa bat. Hau da, guk jarriko dugu doinu bat, eta gero, banan norberak parte bat improvisau biako, parte txiki bat. Danok, aiaiteko, eta ia nola geraketan dan gure betiko berso. Eta honekin ja despidungo gara, gure gaurko, hau gaina guztoko xatu. Nik uste dut. Bertso prekarioa da hube, baina... Bagoazen bertsoekin. Espero prekario izati, Dana da. Bertso prekarioa. Lehenengo ni, gero zu txandaka doia, bai? Hori da. Bertso prekarioa fit txandagoa. Txanek egin digu gaur sekulako truko. Venga, esati. Gati eta ondotan, aiputzo ditika Keller zerbezia, argi gorria. Urrengoan samarrarrarrar. Potere. Aktuauko dugu. Pero, aktuauko dugu. Onarte gure gaurko Zarramarra Podcast kapitula prekaietedi buruz. Txan, Santi, placer bat. Plazerra neri izan da, horrelako jende bat horrein. Eskerrik asko. Kontroletan, Ibar, Larraitz, Maite, datorren aztia. Eskerrik asko. I-I-O-R. Datorren aztian, geixau, kirten grisa geixaukin, oinati arrez Euskal Herrantako. Agur! Agur, bezaztu dena Izan prekario.